zuzeneko beste elkarrizketa batea, hitza egunkariak antolatzen duena, Galtzaundiko eta Txolarko webguneak bat egin dute eta elkarrizketa zuzenean ikusteko aukera egongo da. Elkarrizketaren funtsa ikusleek, irakurleek indako galderak dira. Beraiek bidalizkigute azken aste honetan, egia esan da galdera asko iritsi zaizkigu, interesak piztu duen elkarrizketa izan da. Eta Patxi Amantegi, Tolosaldea Txukuneko bozeramalea, eskerrik asko etortzegatik. Eskerrik asko zure gonbidatzegatik. Eta besterik gabe, zuzenean hasiko gara jendeak bidaletako galderakin. Esan eskerrak eman, galderak bidaltzeagatik, asko izan dira eta orain behaltzeko aukera dago Tolosaldeko hitzaren helbidea bidaliz. Baina, nahikoa dauzkeu, kostako zaigu denak sartzen eta besterik gabe, lehenbiziko galdera zuzena. Iruzurrik egon alda galdeketetan? Ez, gure aldetik behintzat, saiatu gara ahalik eta garbien egiten gauzak. Boto delegado zela horrekin izan ditugu arazoak, baina azkenean egin izan behar dugu, azkenean jendeak eskatu egin du, boto delegadoetea, ez zuen pasatu nahi momentu horretan botatzea, jendea zegoen kontrolatzen, eta hori gure nahi izan duguna da, mundu guztiaren iritzia eramatea, behartuta gaude sistema horretara eta honek egingo duke boto por correoko funtzio berdina. Zergatik uste duzu udaletxeek ez dutela parte hartu nahi izan herri galdeketa hauetan? Bakaso egin gartzaiolako herriari eta badakigu populazioaren erdiak sistemaren kontra dagoela. Orduan, diputaziotik zegoen ideia hau ezartzeko ideia dago, hori eraman diote udalei eta udalek ezin dute galdeketa egin eta gero kasorik ez egin eta guk ziur gaude guk plataformak antolatzen ditugu herri hauetan badakigu jendearen erdia baino gehiago sistemaren kontra dago. Galdeketa batean nola konparatu bi sistema? Sistema batek, 5. edukiontziak, kasurik onenean 40% inguru birziklatze tasak ematen dituen eta atezatekoak kasurik okerrenean 70%. Nola galde dezakezue kutsatzeko eskubidea eduki bai ala ez? Galdetu aldaiteke euskeraz gehiago hitz egin ala ez, edo emakumea jipoitu ala ez? Nola galdetu jendea intoxikatu eta izutu duzutenean? Gauza da, ez direla bi sistema konparatu situazio berdinean. Azkenean, atezatekoa ezartzen da kondizio zehatz batzuetan. Behartu da zaude egitera eta gainera fiskalizatu egiten da. Eta gainera kanpaina handia egiten da. Eta segimentua handia egiten zaio. Ez dago Gipuzkoan herri bat bakarrik, 5. edukiontziak egin dena jarraipen berdina eman zaiona eta tratamentu berdina. Ez da behartu, 5. edukiontzia dagoen horietan erabat libre da, ez da kanpainarik egin, eta gero gainera kontaketak eta jakin behar da nola egiten dira. Guk eskatu dugunean Tolosan, eskatu dugu mankomunitateari eskatu dizkiogu datuak eta ez dizkigu eman. Esan digu, herriz herri ez dagoela, konparaket ez dagoela datu zehatza jasotzerik. Beraz, ezin baldin bazan orain artekoa jakin herriz herri nola jakiten da. Atezatekoa ezarri eta handik 3 egunetara jakiten da 180 lortu degula. Nik hori printzipioz ez dut sinisten. Gero ere usurbil izan daiteke gure paradigma edo jarraitzeko datua. Hemen lortzen da 180, 85. Zer gertatzen da falta da 140 horrekin? Turismo de basuras delako hori, konsumoa jetxi dela, komunetik joaten dena, ez dakit, gauza guzti horiek ez dira kontrolatzen. Hernanin adibidez badakigu, alde batetik egiten da etxetik jasotzen dena, Garbitaniak jasotzen duena, eta gero FCC jarraitzen du kaleko bilketa egiten. Badakigu, etxea jasotzen zen kopuru handi bat, orain kalean jasotzen dela. Horrek eramaten ditu bi kontabilitate ezberdin. Gauzak jakiteko berez nola egiten dira, horrek izan behar du, lehenengo gardena izan behar du, mundu guztiak datu berdinak barajatu behar ditu, eta gero, dana osotasunean jaso behar du, ez dela ez dago egiten. Eta bukaeran galdetzen zuen nola galdetu jendea intoxikatu eta izutu duzutenean? Nor izutzen du edo intoxikatzen du. Ez dakit, guk azkenean dauzkagun datuekin objetiboki jokatuta. Hemen daude bi gauza.
gauza batzuk subjetiboak izan daitezke. Zikinagoa den, deserosoagoa den, ez dakit, mila intimitatearen kontra dijoan, horiek dira subjetiboak. Baina objektiboak dira garestiagoa dela eta berdin-berdina jasotzen dela. Non eta egiten diren gauzak ondo, Bietan publizitate ona egiten da, jarraipen ona egiten zaio eta bi sistema bera jasotzen dute. Eta bosgarren edukientzia askozaz ere merkeagoa da. Hori objektiboa da, beste guztia subjektiboa da. Eta guk esatea, ikusi besterik ez dago, esaten digutenean argazkiak ateratzen ditugula, txintxilikaioak boltsaz beteta eta nik esaten dut bakarrik joateko Bergarako bidean Antzuolako karreteraren ondoan daude. Egunero, guk agertzen ditugun argazki horietan bezala. Batzuk esaten dute geho jarri ditugula, ez daukagu beste zereginek. Egunero, ez da, karreteratik pasa ez dezu gelditu beharrik ere. Dena, zakarrez zintzilikatuta. Hori ez da beldurra nuke, hori da errealitate bat esatea. Sinadurak, herri galdeketak, herriari hitza, egun hauetan hitz hauek erabili dituzu eta bultzatu. Herritarren hitza garrantzitsua dela deritzozu. Eta bat egiten dut nik ere, galdetzaileak esaten du. Zer iritzi duzu orain gutxi, deikaztelu eta itsasoz zeharkatuko dituen goi-tentsioko linearen inguruan, 39 herrik egin berri dituzten galdeketei buruz. 39 herri hauetako erraldaren 163ak parte hartu dute galdeketan, eta 189 aurka agertu da. Oso ondo, iruditzen zait oso ondo, guk baino garantia gutxiagokin egin dituztela galdeketa horiek, esan behar dut ere udalak apoiatu egin dituztela galdeketa horiek, eta gero berez jun beharko genuke mamira, bai hemen eta bai energiaren kontuen. Bai zakarra, bai energia, bai ura, bai zuntz optikoa, dana da gauza, bera. Konsumitu genezake diruak usten digun guztia? Igual ez, igual bai, horrela sakonera sartu beharko genuke. Orain, esaten baldin badugu, tentsio altuko lineak ez ditugula nahi, igual hasi behar dugu argiak moztutzen, ez? Baina, bueno, galdeketari bakarrik. Bai, galdeketa zehaztu da zela. Bai. Baina, azkenean han egin ziren, guk nik esan dezaket, gure galdeketak egin direla askozaz ere fidagarriagoak, notarioaren gana eraman da, urrenak presentatu egin ziren, bai egun batean presentatu, urrengoan iriki, notarioaren gana enpresa batek ekartzen zituen, eramaten zituen, prezinto horiek bermatzen zituen, gure izan da azkenean askozaz ere, ez dakit, bermatu du askozaz gehiago gardentasuna, ezta? Eta bestela, galdetu egin behar dela, ni galdetzeko prest nago beti, ez dakit bata bestearen kontra zergatik jarri behar da, ezta? Sinaduren ingurune iritsi zaigu galdera bat, eta esateu, nola jakin liteke Tolosa txukunek bildutako sinadurak Tolosarrenak direla. Postaz jasotakoak barne. Berriro ere sinadura biltzaileen eta sinatzaileen borondate honez fidatu beharrak gara, zilegi alderatzea inongo kontrolik gabe jasotako sinadura hauek alderdi politiko konkretu batek hauteskunde batean lortutako botoekin? Ezin da. Nahi dezu jakin zenbatenoko kontra daukasun zure herrian, egin zu galdeketa. Hori da guk eskatu duguna. Gu badakigu gutxi gora bera, entzuten baduzu jendia kalean eta badakigu zenbatenoko indarra daukagu. Udala da, hori mesprezatzen ari dena, esaten duna, ez dela onbesterainoko. Zer horrek egin galdeketan, nahi dezu jakin. Gauza da, ez duela jakin nahi. Zer, galdetzen baldin badu, berehala esango diote ez dutela nahi. Orduan, gure aldetik hor gertatu da, legazkin adibidez, hainbat sinadura, hainbat boto izan dira. Justu. Uno por uno. Ez da gauza berdina gertatu Bilagonan, ez da gauza berdina gertatu Zizurkilen, Iruran eta Anoetan. Ze presio egondan herri hauetan jendea joan ez dadin. Ze presio, egunean bertan, jendea rekuentoa egiten, mailaren ondoan, paperak botatzen izen abizenekin eta lapurrak deituz. Bilagonan jaso ditugu kartelak gure argazkiekin. Izen abizena eta argazkia. Bilagona eta Irurako udalak adibidez egon dira buzoneatzen aste guztia. Iruratik iritsi zaigu
keja bat esanez, etorri dela asistente soziala eta gogoratu arazi diola pertsona bati ez dituela jaso kuboak edo, gogoratu araziz, nolabait udaletxetik jasotzen dituela laguntzak eta, ez dio ezer gehiago esan. Uste dugu guzti horretan, Lehazpin iritsi zirela 92ra, eta gu gelditu geha zitzurkilen 54era. Nik uste dut ikusita ze egoera zegoen Lehazpin. Eta ze egoera egondan bilagonan eta zitzurkilen, gureak igual dauka balore gehiago, Eta berriz ere gogoratu, 300 pertsonak eman zuen boto delegado, zitzurkilen. 300 pertsonak 900etik. Esaten du, ez duela hortik pasatu nahi. Ostra, hausnarketa sakona meretzen du horrek, hausnarketa sakona. Gaikako bilketan ingurun, atezatekoarekin, gaikako bilketa gehiago egiten alda 5. edukiontzirekin baino? Berdin egiten da biekin. Ondo egiten dunak, ondo egingo du. Azkenean, ikusi behar da, zenbat inopadan gure birziklatze tasa. Gaur. Nahi dezula sistema bat aldatu edo hobetu nahi dezunean, zuk egin behar dezu diagnostiko zehatza. Eta orain esaten zaigu guri, bataz bestekoa, Gipuzkoako herri gehienetan gaude 30%. 27, 33, hortxe, 30. Eta dauzkagu, gaika jasotzeko dauzkagu plastikoa, papera eta beira. Eta horiekin egiten dugu guztiaren 30%. Baina ez daukagu beste aukerarik. Ez daukagu beste aukerarik. Hori da gure 100%. Eta horrekin egiten dugu 30%. Zenbat da gure birziklatze tasa 175. Orduan, nire galdera da. Hori ondo egiten duena, ez du organikoa ondo jasoko? Nik uste dut baietz. Orduan, gure birziklatze tasa egongo da 175. Eta gero jarraitu behar dela, eta bai dela, beti, honek izan behar du mejora kontinua. Beti egon behar duzu, kanpainak egiten, matraka ematen, material berriak ateratzen dira, jendeari zalantzaik etorriko zaizkio beti horren. Egon behar duzu beti hor. Ez da egiten, atezatekoa ezartzen ez den arte, hemen ez da kanpainarik egiten. Ordizian egon da 5. edukiontzia, urte hauetan, eta ez da kanpaina bat bakarrik ere egin. Zein ari da boikoteatzen sistema bat edo bestea? Egintzazu kanpaina, eta gaina ikusiko dezu, nork egiten duen, nork ez duen egiten. Eta hori borondatezkoa, beti 5. jartzen denean, beti borondatezkoa. Ez du balio. Kondizio berdinetan egintzazu borondatezkoa atezatekoa. Aber zenbat parte zaizkizu. Eta izu inor joango. Zein bilketa sistema erabiltzen da Europako herri aurreratuenetan? Denetik. Alemanian adibidez, ez du uste daudela 7 edukiontzi edo, ez? Baina, beira adibidez, dago beira txuria eta berdearentzako lehengon bizilagun batekin ari nintzen izketan, ez ote ginen gu garai batean ere horrela hasi. Berak esaten zuen, hemen bazegoela beira berdea jasotzeko edukentzen, nik ez dugu gogoratzen. Baina, azkenean, zenbat eta gehiago jaso, baina azkenean, zuk egin behar dezuna da. Esan behar diozu bakoitzari, non sartu behar nun gauza bakoitza. Eta errestu jozu lan hori. Hemen bi gauza ari gara konparatzen, filosofia sistema da. Guk esaten dugu, edukiontziekin errestuz jendeak hobeto egingo duela. Eta atezatekoak esaten du, zailduz, gutxiago ingo dala. Nik uste dut, gauden bezala, logikoena dela errestea, bestea ez dut ulertzen. Akaso, hurrengo urrats batean, kontzientziazio mailetan eta urrats gehiago eman, eta jun behar dugu gutxiago sortzea, bale, baina gaur daukagu hau, eta jendea ohituta dago edukiontziak erabiltzea. Beste bat jartzen bai duzu, 1, 2, 3 edo 17 denak erabiliko ditu. Zabor poltsen ingurun, hitzak erabiltzen dira bere esanahien-gatik. Beraz, nola ulertu, Tolosaldea txukun deitu eta Zabor poltsak etxeetan zintzilikatzea bultzatzea. Ez altzaudete horren aurka? Bai, noski. Nola deitzen zaio zero zabor eta plastikoz betetzen dugu herri guztia. Betiko kontraesanak. Guk gure aldarria
azkenean eraman behar dugu tokatzen den lekura, akin korresponda. Eta horretarako erabiltzen dugu ahalik eta sistemarik eraginkorrena. Guk azkenean erabili dugu norberaren espazioa, balkoia. Ez da oso polita gelditzen, baina oso nabarmen gelditzen da. Zenbat jente dagoen kontra. Behintzat ez ditugu erabili denonak diren plazak. Eta erabili dugu poltsa basura bat. Eta ez kilometrok eta kilometrok plastiko herri guztia txukuntzen. Uste dut, hori denok, hausnarketa hori denok egin beharko genukela, baina ez gara gu gehien okerren gabiltzanak honetan, ezta? Nik uste dut filosofia berean zero zaborrek ezin ditu jarri, baina plastikozkoak. Eta kilometrok kartelak zubi guztietan, rotonda guztietan eta alde guztietan denonak diren lekuetan. Zure leku bat eta zaida horrengo zergatik ez dituzu zabor poltsak zure balkoian? Tolosan ez dugu, bai. Tolosan niri asko kostatzen zait. Niri aldarriak horrela etxeztik gustatzen. Ni azkenean ez bozera mailea, eta nik esango dut eta egingo dut denon artean onartzen duguna. Niri pertsonalki, esaten baldiazu, esango dizut, ez zaitela gustatzen. Baina ez zait gustatzen ez hori, eta ez zait gustatzen ikurrina igual gutxinekoa. Baina topako presoen aldeko ez dakiz zer, naiz eta ados egon naiteken, baina ez zait gustatzen. Zergatik, ze ikurrina bat jarriko dugu gure auzoan eta beste aldean dagoenak bandera espainola bat jarriko dugu. Eta ez den nahi. Orduan hasiko gara bata bestearen kontra da, ez dakit, nik esan behar dit beste bati bira, ni honen ez, gaina herri honetan ez gaude gauzen alde. Gaude gauzen kontra. Orduan hori printzipioz ez zait gustatzen. Baina ez zait gustatzen udaletxea, ni behin nio naiz, udaletxera zea bat ematea. Tiro bat botatzea, zean, San Juanetako egunean. Niretzako izan zen, egun zoragarria. Bueno, nik ez dut ikusi nahi, nire udaletxea, nirea, aldarri horiekin, ez dut ikusi nahi horrela, da denon etxea da hori, eta naiz eta ados zegoen bat topakekoa, zegoen Palestinako zea bat, uste dut, edo igual Saharakoa ez dakit, Saharakoa izango zen. Baina alde nagoela, baina hori aldarrikatzeko momentua eta modua niretzako ez, guazen bilatzea beste modu batzuk, ezta? Egin dezagun hau askozaz ere horizontala doa, eduki ditzagun hitz egiteko lekuak eta espartuak. Beste guztia desagertuko da, baina bere pixuz. Emaitzetan zentratuko gara, emaitzan ingurun datuak, jendeak asko dielezkigu, orduan lehenbizikoa, holaxe esateko, urtebete daramazu esanez, 5. edukiontziarekin atezatekoaren emaitza berdinak lortu daitezkeela. Zergatik lortu dira Bildu gobernuan ez dagoen herrietan eta 5. edukiontzia dutenetan txiparekin zein gabe, horrelako datu txarrak. Gehienez 140 lortu da Urnieta eta Beasainen kasu, eta atezatekoakin 180 lortzen denean. 180 lortzen dela, printzipioz ez da egia. 140 desagertuta dago. Hemen egin behar da, ematen du, inventatzen degula, baina eske berez horrela da, usurbilek eman zituen datu batzuk, hemen dago, hau edozeinek ikusi dezake usurbilek emandako datuak. Eta egiten du, 2008-tik 2009-erako konparaketa egiten du, eta ze jasotzen zen gaika bakoitzean. Errefusa ematen zuen 2008an 176, eta ematen du 2009an 118. Datu hauekin hemendik ateratzen da 180-185 hori, Bueno, azten zara ikusten eta, testu ere oso ona da, En comparación a los datos de las tasas de recogida selectiva de las distintas fracciones se ha duplicado y triplicado. Duplicado y triplicado. Eta ikusten badituzu hemen, ez dira ikusten koloretan ez dagoelako, baina frakzio hauek, bai egia da. 7, 27, 9 ez dakit zenbat, 14, 15, dena ikusten da. Baina gero, ikusten duzu bakoitza, gaika, eta egiten duzu kiloka. Bikoitza edo hirukoitza izateko, da kilo bat zegoen lekuan, 2 edo 3 egon behar dute. 2 edo 3. Eta dago pixka gehiago, baina frakzio batzutan bakarrik, denetan ez. Ze, kuriosamente, papera jetxe egin da.
Hemen ditugu 21.000 kilo, eta hemen dezkagu 20.000 kilo. Osea, gutxiago jaso da, klaro, ze irakurketa egin genezake honetaz, leheno esan dakoa, nola zaildu degun sakarra botatzea, jendeak ez du sakarra generatu. Bueno, irakurkizasun nahi duzu bezala. Justu hurrengo galdera datu egin ingurun da, zein da Gipuzkoa osoan zuk eta bakarrik zuk dituzun benetako eta ziurrak diren datu horien iturria? Non lortu daitezke datu horiek? Gustatuko litzaiguke datu guztiak edukitzea. Gu ari gara denbora guztian emandako datuekin. Adibidez, datu hauek non lor daitezke? Hau, eskatu zean usurbilen. Usurbilen bertan eskatu? Eskatu usurbilen, aber ematen dizkizun. Ze, hau baino lehenago ere badago beste anteproiektu bat, errazkinek ez azpirozek egina, non esaten zen, gaika jasoko zala eta gai bakoitzetik jasoko zala 100% edo 500. Hor dago oinarri guztia. Honbeste jasoko zan, horre pagatuko zuela dena. Eta gero, 2008-tik 2009-ra, ja gaude doble triple. Eta gero joaten zea lekura eta da pixka gehiago. Kampaina zorrotza egin dezunez eta jendeak vigilatzen dezunez, pixkat igo egiten da, baina hori gertatuko da edozein gauzakin. Zuk egintzazu kanpaina eta ikusiko duzu nola emaitza guztiak hobetzen dira, baina ez dudari gabe. Honekin lotuta eta zure hitzak aipatzen ditu, zuk esana da hitzan. Komilak irikitzen dira eta bildu bezurretan ari da. Atezatekoari esker 180 birziklatzen dela esaten duenean. Europan ez da hori gertatzen, eta usurbilen bai, haze kasualitatea. Katalunian, Taradell herriko alkateak, Luis Verdaguerrek ziukoak, hitzan bertan, bere herrian atezateko sistemarekin 186 birziklatzea iritsi dela dio. Zertan oinarritzen zara esateko bildu ez ezik ziu ere gezurretan ari dela? Ez dut ziuko kasua ezagutzen, baina hau argia da. Zuk azkenean bazeneukan, zuk bidetu behar duzu zabor historikoa. Zeneukan, 10 urtetan euki baldin badezu, 100 zaborra, sistema aldatu eta derrepente baldin badaukazu, 60 zaborra zerbait gertatu da. Urte batetik bestera ez da pasatzen, ia erdia gastatzera. Ez da pasatzen, imposible. Orduan, hor, ze ematen zituen enparantzak, hemen emakomunitatekoak, datu batzuk ematen zituen, zer gertatzen den 140 horrekin, itsasondoko kasua zaliza, hor misto bat zegoen oso ona, emaitza hobenak eman ditunak. Eta horrek zifratzen zuen ere 140-en, falta. Eta esaten zuen, bueno, adibidez, obra bat egiten duzunean, eskonbroa joaten zen berdea, oin ja esan joaten, esaten zuen, no? Ondo dago. Adibidez, 120 edozein gauzetan, insumiso da. Insumiso, zu jartzen duzu edozein norma, eta badago populazioaren 120 jarretuko ez duena. Ez duelako nahi, ez duelako sinisten, ez duena. Ematen zituen, hainbat datu, baina esaguratsua da 40 ematen duela. Eta beste bat emango dizut, niretzako, lotxagarria. Lezoko alkatesak esan zuen, ezarri du atezatekoa eta esaten du. Datorren urtean gure zabor tasa jaitsiko da 143. Nola? Zakar tasa jaitsiko da 143. Ke kurioso, da usurbilgoa bezalakoa eta da itsasondokoa bezalakoa. 140. Nik esango nioke, Lezoko alkatesari, zen nahi duzu, gehiago murriztu, oso errez, kendu, zabortegi guztiak eta joan daitezela beste herritara eta 0-ra eramango duzu zure zakar tasa, besteak badatu dezakela. Hortik ateratzen dira. Behin eta berriz aipatzen dira zenbakiak dira, 140, 185 eta oraingo honetan bai. Urnietako eta Astigarrako ereduak San Marko mankomunitateko datu ofizial teknikoak eskuan hartuta, Urnietan 6 hilabetetan 140 birziklapen tasa iritsia 5. edukiontziakin, helburua 175-ean. Astigarragan hilabetekopean 185 atezatekoarekin, helburua 80-ean. Ez altzaizu iruditzen denborarekin egia bere lekuan geratzen ari dela, zertarako gehiago eztabaidatu? Bueno, ikusi behar da nola egin da neurketa bat eta nola egiten da bestea. Pertsona berdinak ez baldin baditu bi gauzak neurtzen,
azkenean Garbitania, esan behar da, Garbitaniak eramaten duela Usurbilko garbiketa Hernanikoa, Astigarragakoa eta Oiartzungoa. Eta berak kontrolatzen duela dena, jasotzen dena, kostatzen dena, birziklatzen dena, dana. Jakin nahi nuke, jun eskatzea datuak eta ingo dizu hemen gure teknikoak egindako gauza bera. San Marco komunitateko datu duta zen. Aldatu dutela, zera, ez? Uste dut orain Deniz itxaso dagoela, ezta? Ikusiko dugu zer esaten duen Deniz itxaso. Osea, lehen zegoen dena erabat kontrolatuta. Orain ja Deniz itxaso dago, Partido Sozialistakoa. Orduan, horistakoa erdakoa ikusiko dugu zer esaten duen, ez? Baina objetibitatearen ez dakit, gauzak con un poquito de cuidado. Gero, zergatik, akaso, nik esango dizut, hemen medioambienteko eta olako enpresatan dabiltzenak zer esaten dute. Esaten dute, beira birziklatzen da ia dena. Papera birziklatzen da ia dena. Ia dena da, 95 edo, plastikotan dago, arazo. Igual birziklatzen da erdia bakarrik. Erdian, lehen esan dut, 25 falta zaigula. Baina zaigu 3 esparru egiten falta, berdin. Ze bi daude, erabat garatuta, eta bestearekin daukagu ditugu arazoak, ez plastiko horrekin. Orduan, horri, bueltatxo bat eman behar zaio. Berdina izango da, nik esan dut, 175 egiten duena plastiko eta hauetan, berdin egingo duela, ez. Ez. Zer gertatzen da, lan gehiago dauka. Organikoak. Zikinagoa da, beste tratamentu bat eman behar zaio, orduan, segurazki hori jentsi egingo da. Orduan, niri Foru Aldundiak esaten dit egiteko lan hori. Nik egiteko lan hori. Eta gero ikusten dut Foru Aldundiak ez duela golperik jotzen, zentzu horretan. Nora doa, nik lan hori egin eta hor jasotzen den organikoa nora doa? Ziordiara. Nora doa, nik jasotzen dudan plastiko guzti hori, zabortegira. Nora doa, egintzuk zure lana, eske hasi behar dugu, umeak ditugunak, esaten digute argi. Osea, zuk erakutsiko duzu nahi dezuna, baina zure eredua da baliotuena. Eta zein da daukagun eredua? Zero. Foru Aldundia ez da ari egiten bere lanak. Kasu bat jarriko dut. Plastiko guztia jaso behar da, esan dizute falta da, erdia igual falta da, plastikotan. Orduan, hasiko bagina, gaur bertan, dena jasotzen gaika, plastiko guztia, arazo bat geneuka, Gipuzkoan. Gipuzkoan dute 2 planta bakarrik, birziklatzen dutenak plastikoa. Eske, gainezka egiten ditugu, eta beste leku batera eraman behar ditugu. Zergatik ez geha horrekin hasten. Hasi behar da, separatu behar da, zer dan bilketa eta zer dan tratamentua, ezta? Azkenean gelditzen gara bilketan bakarrik, baina tratamentura jota. Komunea botatzen dugun organiko guztia, joaten da depuradorara. Fango aktiboa jasotzen dira, eta horrekin zer egiten da? Erre egiten da. Diputazioak ez dio beste irtenbide bat ematen. Erretzen da zementeratan. Orduan, zein da 5. edukiontziaren bidez gehien birziklatzea lortu duen herria? Zer nolako portzentaietan? Joak izango dira horrein, seguro, baina ez da kanpainarik egin. 1000 arrazoi daude, orain esandakoa, zuk ez badezu ikusten, azkenean zure gestoreak ez zer egiten dutenik zertan egin zuk, ezta? Beti ideia hori daukagu, beti beste batek hasi behar du. Eta gero ere, ez da derrigorrezkoa, eta ez da fiskalizatua. Guk, konparaketa egin behar baldin badugu, 5. edukiontzia, eta atezatekoa izan behar du, kasu berdina, derrigortua eta fiskalizatua. Bestela, konparaketak ez du balio. Eta gaina egin behar da, kanpaina. Zer gertatu da, ordizia, ez dala kanpainarik egin, ez da derrigorrezkoa jarri zezaketen. Atezatekoa ezartzera doan horrek jarri zezakeen derrigorrezkoa, baina etxaio interesatzen. Zergatik, ze azkenean zu nahi dizu, alik eta emaitza okerrenak egotea. Eta gero beste gauza bat dago, hori ja, kosetxa propia. Baina, ze gehiengoa dago ordizian? Bildukoa? Eta bildukoak, eta bildukoak ze esaten dute, atezatekoa. Baina, ordizian ez da birziklatzen, nork ez du birziklatzen, nork ez du erabiltzen 5. edukiontzia, atezatekoa nahi du nahi. Orduan, nork egiten du boikota?
kanpainaz hitz egiten naizela, Aldundiko kanpaina, Gipuzkoako Foru Aldundiko kanpaina, bidali digu batek, Pirritxen argazki eta guzti, eta esaten zuen galdera egin denak, 2016-irako 160 birziklatu behar dugula, kanpaina horretan jartzen zula. Zero zaborrekoek esaten dute, Europa osorako 160ko gaikako bilketa derrigorrezkoa dela. Hori horrela bada, zergatik bat-batean 180 eskatzen dute. Iragarkian, Pirritxek dion bezala, Gipuzkoarrok 2016-irako 160a birziklatzea lortu behar dugu. Eta nik aldaketa horretan parte hartu nahi dut. Hori atezatekoarekin bakarrik lortu daiteke, edo bosgarren edukiontziarekin ere posible da. Nabardura bat. Europak esaten du 150, Esaten du 150. 2016-irako 150. Eta ez dut derrigortzen. Esaten du, albaldin baduzu egiteko. Guk genezake eta sobran. Genezake eta sobran. Eta ez daukago inongo problemari 160 iristeko, baino bihar bertan. Bosgarren edukiontzia jarri. Propaganda egin, jarraipena egin eta iristen gara 160, baino inongo problemari gabe. Ez da egiten. Aipatu duzu leno organikoa komuneko zulotik, hemen batek horren inguruan behaltzen digu galdera. Alegian eta anoetan, eman zenituen hitzaldietan, hondakin organikoa komuneko zulotik behera botatzeko ideia edo aukera eman zenuen. Gero, adunako kolektoreak jasoko zuelako. Zertan datza ideia hori? Hori nola ulertzen da edo uztartzen da birziklapena sustatzearekin? Gauza zan, ni konparaketa egiten nuen badaudela. Bilketa sistema ezberdinak. Edukiontziak beste batzuk dira zeak, neumatikoa, beste bat izan daiteke atezateko, eta nik beste bat proposatzen nuen, ideia bezala. Zer jaso behar dugu? Organiko gehiena, dena, erresa da. Jartzen dira, Amerikan ikusten zian trituradora horiek, jartzen da organiko guztia hor, eta bidaltzen da oditik depuradora. Han jasotzen da guztia, depuratzen da, eta organiko guztia ateratzen dugu. Ideia bat zan, Eta ezin da egin, lehenengo gauza, ez dulako odiak ez dute ematen, kolektorea daukaguna baino askoz handiagoa beharko genuke, eta gero gaina ateratzen den fango aktibo hori oso kutsatu ateratzen da. Orduan, hobeto da, beste modu batera egitea, baino egin daiteke. Hori izan ideia. Nik ez diot inori izango, botatzeko, eta gaina esango dio, ez botatzeko. Orain dauden bezala tuberia gaina, ataskatu egingo zaio, zan, ideia bat eta ejemplu. Eguzki talde ekologistak duen web horrian, dauden datu batzuk kontestutik atereaz, eman dituzun hitzaldietan esan zenuen eguzki bosgarren edukiontziaren aldekoa eta honen erabilpena bultzatzen duela. Guztiz kontrakoa denean. Eguzki prentxera gutun bat idatzi zuen, zuk esandakoa gezurtatuz. Baita zuri telefonoz deitu ere argibideak eskatuz. Hala ere, berdina errepikatzen jarraitu zenuen. Zergatik ibili zara gezurretan, ez alduzu beste argudio berik? Baldori nik deitu nion. Eta uste dut baldo dela, sinatzen duena horre Ibarran jarri dagoen, hementxe dauka, apertxo bat, esanez gezurretan nibilela. Hauek nonbait banatzen dira, Oarzabaldeko Eguzki, Donostikoa, Tolosaldea, tal. Orduan, bakoitzak egiten du bere lana edo. Orduan, baldo honek egiten zuen han bideo batean azaltzen zen, pixka bat ikusten, zer erabilpena zuen bosgarrengo edukiontzia Donostian. Orduan, salatzen zuen alde batetik ez zala erabiltzen. Eta orduan, rekuento bat egiten zuen, eta hemen egon beharko luke beste poltsa eta daude oso gutxi. Eta hori salatzen zuen, ezta? Baina, esaten zuen, bosgarrengo edukiontziaz eta atezatekoaz, kopuru berdina jaso zitekeela. Hori grabatuta dago, berak grabatu du, ez nago esan inventatzen ikusi dezala, berarekin hitz egin nuen, eta, ez dakit, esan gero esango dezuna edezuna, baina zuk bertan utzitakoa hori da. Orduan, gezurra hori ez da gezurra hori edozenik ikusi dezake. Berak esaten zuela, kondizio berdinetan hori importantea da ere, kondizio berdinetan, derrigortuz, fiskalizatuz eta kanpaina eginez. Emaitza berdina lortzen ziela batekin eta bestekin. Eta gainera, honi, Foru Aldunditik ere gauza bera esan dute.
azkenean, hemen egon dira matraka ematen, zero zabor taldea, 180-85 iritsi behar dela. Eta azkenean esan dute, errazkinek esan du 160. Eta gainea esan du, aldun nagusiak esan du, hasieran ematen zuen atezatekoa bakarrik joan zitekeela Europako tasa horietara. Eta esan dugu, Europatik datorren tasa dela 150, hori edozeinek ematen du, hori edozeinek. Osea, hor ja, badalduago garrapatu dugu resurtxo bat, lehen osan atezatekoa bakarrik hori iristeko, eta orain, bestekin ere bai. Eta gero gaina, esaten du, garrantzitsuena ez dela sistema bat edo bestea. Azkenean, sistema ezberdinekin iritsi daitekeela leku berdinera. Orduan, ez dakit, aldun nagusiari esan, zergatik ematen dituzten datu batzuk gauza baterako eta beste datu batzuk zergatik balio duen Donostirako 160ak eta ez duen balio 160ak Tolosarako. Hori beraien arteko saltza da. Baldakizu Greenpeace, eguzki, ekologistak martxan eta beste hainbat taldek atezateko bilketa sistema bultzatzen dutela. Eta Madrilgo gobernuko ingurumen ministerioak Usurbilgo herria zoriondu zuela, bere webgunean dator, atezateko bilketarengatik. Zer diozu honen aurrean? Ekologistak martxan, uste dut, ez nago oso ziur, baina uste dut atera aste honetan, eskatuz, Bilboko udalari eskatu dio mesedez jartzeko bosgarren edukiontzea. Ez dio esan jartzeko atezatekoa. Eskatu dio, ez nago oso ziur ekologista selekzion dela uste dut, baina prensen azaldu da aste honetan. Beraz, beraiek ere badakite bosgarren edukiontzia oso eraginkorra dela. Hemen egin da kanpaina atezatekoaren alde eta beste guztiak balio ez dutela, baina azkenean ekologistak esaten dituzte, ikusten dituzte aukera ezberdinak leku ezberdinak. Errauste plantaren inguruan edo errausketa prozesuan inguruan ere hiru galdera iritsizezkigu. Errausketaz galdetu izan dizutenean, tratamenduen inguruan iritzirik ematen ez dezula erantzun izan duzu. Bilketari buruz bakarrik aritzen zarela. Ze zentzu dauka zuretzat gaika biltzeak, gero gaika bildutakoarekin zer egingo den axola ez bazaizu. Nik ez dut esan axola ez zaitzenik. Nik esaten dut, azkenean argi daukat, etxean bakoitzak bildu behar duela gaika. Hori argi daukat. Horrek izan behar du derrigorrezkoa. Gero, udalak hori jaso behar du ahalik eta modu eraginkorrenean. Eta gero, horrekin zer egin ez datorkigu. Herritarrei ez udalari dijoakio, horren ardura dijoakio, foru aldundiari. Pasatako foru aldundiak zuen errauskailua, bere zierre bezala. Badirudi, orain bilduko foru aldundiak duela beste salida bat. Eman, biometanizazioa, ez da zer da nire. Aukera da, egin biometanizazioa, niri berdin zait. Azkenean, zer egiten den, jasotzen dugu, organiko guztia jasotzen dugu, naiz atezateko, naiz edukio ontzitan, horrekin zein behar dugu. Konpostatu. Ez, horrekin egin behar dugu, ez dakit, biometanizazioa. Egin, ez dakit. Osea, nik gelditu nahi lekuan, gainera ez dut nahi eta nahastu izan gaituzte, bosgarren edukiontzia errauskailuarekin. Eta atezatekoa ez dakit zerekin, ekologiarekin, ez, zuk egin ondo. Hau edo hau, eta bestea ez zaizula zuri tokatzen, egingo du tokatzen zaionari, baina nik eskatzen diot. Bakoitzari berea, herritarrei sailkatu ondo. Ze gero horrek prozedura merkeagotu egiten du eta errestu egiten du. Eta gero esaten diet, kudeatzaileei, nire diruarekin, ahalik eta gehien egin, eta ahalik eta hoberen, eta albaldin bada eman zerbitzurik hobena. Duela urtebete, zuen eskuharri batean, hau da, eskuharri eta guzti bidali dugu, sinaketaren eskatzen zuen eskuharria, errausketari bai zenioten, duela urtebete jasotako eskuharri batean. Non jarri nahi duzue, errauste planta, materialak errausteak zer du birziklatzetik, ez aldira kontrajarriak, zure etxe ondoan onartuko alduzu? Hori hausnarketa politia izango litzateke,
Lehenengo zer egin, alemanak adibidez egiten dute, 60% birziklatu ez, gai kajaso birziklatu egiten dute, eta gero 40% erre egiten dute, valorizatu, ez? Bueno, hori aukera bezala hor dago, eta botonik edo honek eman du, on bezala eman du incinerazio hori. Eta baina, hortik ateratzen den energia berde bezala saltzen. Baina nik egingo nuke, helduko nioke hor zehari. Lehen esandako guztia bezala esku horrekin ez da kontradizio bat egiten? Bai. Urte eta erdi pasatu da eta gauzak joan dira bere lekuan jartzen. Ezta? Zuk ematen baldin badiazu beste salida bat, orduan ere akaso guk nahastu genituen gauzak, orain askozaz ere sailkatuagoak daude eta beste diskurso moldatuagoa daukagu eta egia esan dela urte eta erdi ez genekizkien orain dakizkigun gauza erdiak ere. Orduan, joan behar da pixka bat moldatzen. Eta etxe ondoan jarriko nuen edo ez, esango dizut, ez errausgailua, ez konpostagailua. Lehenengo legealdian proposatu zen jartzea Tolosaldean garbigune bat. Garbiguneak ez da inongo problemarik eta lanpostua sortzen du. Bueno, inork ez zuen bere herrian nahi. Inork ez zuen bere herrian nahi. Nik horretan zero zabor, esan dut, 1000 aldiz esan dut, Nik horretan zero zabor. Zuk generatzen dezuna, zuk sortzen dezuna, zuretzako. Plastikoa birziklatu behar dezu, apaia. Konpostatu egin behar da, apaia. Incineradora jarri behar da, apaia. Biometanizazioa jarri behar da, apaia. Ya está, azkenean zurea zuk, eta denok ikusi behar dugu. Karo, azkenean edozein gauza, ez dugu ez zerren nahi. Ez ditugu, eta autokritika bat egingo dut, ez ditugu nahi zintzilikaiak gure fatxadan, baino ez ditugu nahi edukentziak ere, Orain nahi ditugu edukentziak como mal menor, guretzako txintzilikaiak asko zokerragoa dira, baino berez nahi ditugu edukiontziak ez oso urruti, ez oso gertu ere, Albaldin bada alboko portalen, Bueno, hori egoismo puntu hori denok daukagu eta hausnarketa sakona merezitu horrek ez dugu. Ean ura lasai, bero ez du horreitegu onartu da. Denboran ere aurreagoaz, 35, azken txampan sartuko gara eta azken galderak, hau euskararekin lotutakoa. Atezatekoaren kontrakoek hitzaldi guztiak erdera hutsean ematen dituzue, ezta? Galdetzen du. Ezin duzu zero zaborrekoek egiten duten bezala hitzaldiak euskaraz eman eta beharra ikusten den lekuetan ondoren beste egun batean hitzaldi erderaz eman? Kostatzen zaigu pila bat hitzaldiak ematea. Eta egia esan, honetan erabat amaterrak gara. Ematen dugu bat, eta nahi dugu iritsi ahalik eta gehien. Orduan egiten dugu komoduena. Gezki, euskaraz egin beharko litzake? Bai, baina gure helburua da azkenean ahalik eta gehien iristea. Eta esan behar da ere, honetan oso kezkatuta dagoen frakzio bat da adin handiko jendea. Jende honentzako sekulako arazoa da. Gaztentzako arazoa baldin bada, edo niretzako arazoa izan baldin badaiteke, 60 urtetik gorako pertsona batentzako are gehiago, ezta? Orduan, zenbait termino erabiltzeaz eta zailago egingo zaio euskaraz erabiltzea, erderaz erabiltzea baino. Orduan, errestearren, baina bueno, ez dakit, beste gauza bat ere esango dut. Bilagunan eman genuen hitzaldi bat. Oso gogor. Areto betea, zeakoa, zinean egin genuen, 200 eta piko persona, jendea zutik, alde guztietan, eta tipoa grabatzen, beste bat behatzarekin mehatxatzen, alkatea etorretzen, igozan, mikrofono hartu eta berak mitina eman nahi zuen, gero egon zinantzea batzuk, hitz batzuk, Halakotan, jendea egiten da kikildu. Horretarako, batzuk horretaragoaz. Azkenean esaten dute ez dugula informazio, jendeak ez duela informaziorik horregatik kejatzen da atezatekoaz, baina informazioa ematea zoazenean batzuk nahi dute informazioa ez iristea. Orduan egiten dute bere estrategia, ezta? Orduan, zuk uste duzu nik 2 aldizkoa naitekela Bilagonara hitzaldi hori ematera, eta esango dizut ere zer gertatu da. Eman genuen, alegin, etxen bezala. Eman genuen Anoeta,
oso ondo. Eman gendun Ibarran, gogor egiten da, Eman gendun Bilabonakoa, tope. Jendea joaten dela organizatzen. Pentsatzazu bi emango bagenitu herri bakoitzean. Hitzaldi horietan, Olatz Peon izan duzu kide EAJ-ko zinegotzia Tolosan. Seguru Tolosaldea txukun plataforma independientea dela? Eta zero zabor. Guri apoiatzen gaituzte EAJ-koak, herri askotan gaina beraiek bultzatu dute mugimendua, hemen herritarrena da, hainbat lekutan, Anoetan, Hiruran herritarrena da, Bilabonaren ez beste, ezin izan dalako, herri batzutan bai, beste herritan ez. Apoio ematen digu Partido Sozialistak, eta hemen ez dauka representazioari, baina dagoen representazioa, PP-ko representazioak ere, apoio ematen digu, laguntza ematen digu. Egia esan nik eskertzen dut laguntza guztiak, eta esango dizut, hauen laguntzari gabe ez zala mugimendua lideratuko. Baina nik esaten dut, zer lotxa euki behar dugu, nik lehenengo opinioa daukat eta gero botua. Baina gainea, zero zabor, diputazioak, foru aldundiak, zuzenean bideratutako gauza bat da, Gipuzkoan, zuzenean, eta hori inork ez dio lotxik ematen. Eta guri leporatzen digute alderdi hauekin gaudela edo, ez du. Kilometroak hemen Tolosan izaten donean, irailen, ikusiko dugu nola garbiketa lanak egiten ditugunak, ni ere barne nago horretan, eramango dugu peto bat zero zaurrekoa, foru aldundiak emana. Eta hori, nondik? Nola, lotura hori, ni justifikatu behar dut nire lotura alderdiekin. Niri etorri zait Deniz Itxaso zea Donostikoa, zerbait Donostien egiten badezu, etorri zait Peio hemen zea PP-koa, edo zer gauza eskarrik asko, jainez, bera. Alderdikoa, noski, nik gainea Olatzekin daukat lotura handia, bizilaguna delako, ikastolak daudelako, lotura handia. Orduan, zer esan behar dizut. Bilabonako errekitan inguruan, Bilabonako kontainerrak erre eta betikoak izan direla diozu. Nor dira betiko horiek? Erredika, beti erre izan dira, herri honetan, orain erroskailuaren kontra daudenak ere beti erre dituzte, edozein aldarri egin behar dela eta beti erretzen ziren kontenedoreak. Orain, gauden egoera honetan, politikoki egoera xamurra honetan eta zenbait arazoi ezin zitzaien, etzan oihartzun gehiagin eman. Baina galdeketa egintzanean Azpeitin, Lehazpin, erreziran ostiral horretan, larun bat ateganan, ostiral horretan erreziran edukiontziak. Astelenean, izketan ari nintzela zuzenean irratian, Koldobik Lehazpikoarekin erraten ETB-en, konfirmatu ziguten irratitik aurkitu zirala koktel molotov batzuk Lehazpin. Pentsadazu nola berlitu zitzaidan gorputza. Erre dira edukiontziak Andoainen, Lasarten, Oñatin eta hainbat lekutan. Inok ez du esan, atezateko kontrakoak izan direnik ez, izan dira, betikoak, horretarako joera dutenak erretzen dituzte. Zer gertatu da hemen? Alkatearen ondoan erre dela, baina inork ez du esan, edukiontziak erre diran parean zegoela ofizina bat, mafrekoa, 2 aldiz gehiagotan erre dutena. 2 aldiz gehiagotan erre dute. Eta gainea, familia egiten da, igandean Bilabonan mehatxu larriak jaso zituen pertsona batekin. Zuzena, Zuzena. Zein da notizia? Guk erre ditugula edukiontziak alkatearen etxeak, guk nahi duguna da, alik eta gutxien kentzea kaleetatik eta alik eta azkarren bueltatzea. Guk ez dugu edukiontzirik erreko. Eta ez dugu inori esango erratzeko. Guk sabotai bat egingo bagenu, o planteatuko bagenu, izango litzateke txitxilikaioak kentzea. Ez edukiontziak erratzea, eske hori iruditzen zait, pixka bat, eta ez diogu inori esaten, kentzeko, gehiago esango dut. Hemen, herri hauetan, normatibarik gabe ezarri da sistema, eta jun gaitezke eta kendu, ze udalak ez dauka baimena
hori egiteko. Udalak ezin du egin nahi duena. Lehenengo norma bat jartzen du eta gero norma hori jarraitzen du. Zuk udalaren norma bat jarraitzez badezu, daukazu izuna. Baina udala berak zerbait egin baldin badu lehenengo norma jarri behar du. Eta ez dauka. Eta alegin adibidez bizilagun batek kendu zituen txintxilikailuak bere fatxadatik, eta lehenago esan zuen ez jartzeko, kendu zituen eta 3.000 euroko izuna etorretzen. Azken bi galderetan sartuko gea, justua da lan guzti herritarrek egitea eta gaur egun ordaintzen dena baina gehiago ordaintzea, ez da hobe hobari sistema bat? Ba bai, hobari sistemak ikusi egin behar dira, aurre ikusi behar dira, baina egia esan behar da, azkenean guk alik eta gehien birziklatu behar dugu, alik eta hoberen egin behar dugu eta prozesu honek izan behar dugu beste gauzetan bezala. Pixka bat ateratzearen, laneko seguridadea. Ziurtasun sistematan inbertitzea da inbertsio bat, baina zuk ez dezu diruri lortuko horregatik, Lortuko dezuna da norbait ez hiltzea, baina inork ez dizu dirurik emango horregatik. Orduan, zein behar da, hobari horiek izan behar dute, ez dakit, zer? Konpostaia egiten dela. Konpostai hori joan behar du, ez dakit baratzera, eta zuk ikusi behar dezu, zuk egindako lanarekin zerbait lortu dela. Atxikimendu bat behar dezu horrekin. Horre ikusten duen nik hobaria. Hobaria dirutan, zenbat eta hobeto gintzuk, segurtasunean zenbat eta gehiago inbertitu, hobeto, baina izango da garestiagoa. Guk birziklatu nahi baldin badugu dena, gero eta garestiagoa izango zaigu. Nik esaten dut, egin behar da. Hor ez tapatu darik, hor ere, zero zabor bezala. Alik eta gehien egin behar da, hori da Europak esaten duna. Alik eta gutxien konsumitu. Konsumitutakoa aldala berrerabili. Berrerabili ezin dana birziklatu. Eta birziklatu ezin dana valorizatu. Hor, ez da bago, hor ez da darik. Eta azkena, lehorretatik bidali digutena, sinesgarritasun guztiak galdu duzun honetan, biktima papera hartzea besterik ez zaizu geratu botere faktikoen laguntza guztia duzularik. Noiz arte jarraituko duzu bazterrak nahasten, liskarra sortzen, atezatekoa praktikak jarri dugun bizilagunok, garbi ikusi dugu gezurretan aritu zarela eta errealitatea beste bat dela. Sistema erraza, garbia eta eraginkorra dela. Birziklatze tasen datuak hor daude eskuragarri. Zergatik ez probatu? Ezin da probatu. Zuk azkenean egiten baldin baduzu, demagun daukazula argindarra etxen, eta nahi zu gasa jarri. Orduan egiten duzu, ze ondo, 6 hilabete probatuko dut. Sistema guztia aldatzen duzu, eta gero konturatzen zea, ostras, garestiagoa dela. Zeiten duzu, berez ere bueltatu? Ez. Zuk egin behar dezuna da konparaketa bat. Sistema honekin zer eta sistema honekin zer. Baina konparaketa zehatza. Orduan, hortatik ondorio batzuk atera eta ezarri. Ze gertatu da, gezurra da, konparaketa hori eginda dagoela. Eta horren adierazle da Tolosako udalak orain eskatu duela hori. Gu pasa ditugu hilabeteak eta hilabeteak udaletxean, mesa de residuos zelako horretan, eskatuz. Non dago konparaketa hori? Ez zegoen. Dagoen gauza bakarra da hau. Esaten du, Tolosaldeko mankomunitatean atezateko hondakinen bilketa selektiboa ezartzeko bidegarritasun tekniko-ekonomikoa. Hau da dagoena. Eta gero dago, Garbitaniak egindako txostentxo bat, ezertako balio ez duena. Baina honek ze esan nahi du. Ni joan naiz leku batea eta esan dut, hau nahi dut egin. Eta teknikari galdetu diot. Egin dezaket? Eta esan dit, bai. Eta gero esaten diot, eta pagatu dezaket? Bai. Egin daiteke. Ez, hori ez da galdera. Hau jaso nahi dut. Eta dauzkat, sistema hau eta sistema hau. Zein da eraginkorrena eta merkeena. Eta hori ateratzen da, 5. edukiontziarekin. Eta gezurra gutxi, ez daukagu gezurretan ibili beharrik, Baina, adibidez, Sasietako mankomunitatea. Kaixo Patxi, gure kalkuloa, hau dena sartuta, kalean jartzen diren edukiontzi marroiak, bilketa astean 2 aldiz, kontenedoren garbiketa, implantazio kanpaina eta gero jarraipen urtero, kubotxoa, poltsa, konposta gardia. Hau dena sartuta, biztanleko eta urteko 5 euro.
€5. Urteko eta biztanleko, eta hau ez da gezurra. Hau da, enparantza jaunak, emandakoa sasietatik. Claro, lio guztia hasi baino, lehentxeago. Orain ziur aski hau ez du esango. Zergatik, asteari handonegi dagoelako hor, sumakila ematen, eta ez du hori esango, baino hau da esaten zuena, eta hau ez da gezurra, €5 pertsona urteko. Nere familian €20. Eta €20 bilketaren arazoa konponduta dago. Ez da berdina hori esatea eta zakarraren arazoa konponduta dagoenik. Bi gauzak berdin dira. Leheno geneukan, zakarrekin geneukan arazo bat, eta orain bilketarekin daukagu arazo bat. Eta ez dugu konpondu, zakarrarena ez dugu konpondu eta sartu gara bilketarena. Egun ematen jarriko gara, txukun, lasai, hizketan. Baina ordu arte Ikusiko da, eta, holaxe bukatuko dugu, eskerrik asko, Patxi. Zuei. Luze eta bero izan dugu, baina... Gustora beti, eta gaina, Gaztaundikoak gonbidatu gintuzten mahai inguru batera. Eta gu, baietz. Galdetzen, gonbidatzen gaituzten guztitara joaten gara. Norbaitek nahi baldin baditu datuak kontrastatu, etorri, hitz egingo dugu, eta goazen denok hitz egitera gauza berdinetaz. Baina ez hasi, bosgarren edukientzia, incineradora, PNV, ez da... Bueno, haizu, zakarra, nola jaso, nola eraginkor, nola utzi umei mundu bat hobea, horretaz hitz egin behar dugu, eta ez beste guztiezaz. Besterik gabe, hurrengo elkarrizketa zuzeneko aztekin zein izango du, baina... Hori bai, kilometrotan ziurrenik kazetariak atzetik ibiliko gala, zure peto horrekin argazkiak ateatzeko. Ezin du daik. Zero zaburrekoa. Egon honez, ikastola da askuraineko ere horretan. Ados, deialdi bat kazetari, are azaltzeko eta... Eskerrik asko, Patxi. Venga.